Mahats bilketaren hasiera festa handia izan zen Labastidan. 2014ko uztarako mahatsaren ongietorria da. Festa eguna da, eta aldi berean ardoaren ekoizlearentzat lan konplexu baten hasiera. Baina zailtasunak ez dira bilaketarekin batera hasi, baizik eta lehenago. Behar adina mahats biltzeko, hilabetetan zaindu behar izan dituzte mahats ondoak. Atzera egingo dugu, udaberrira, mahats bilketarako 6 hilabete falta diren arte. Landareek oso itxura ona dute. Las plantas aparentemente landareak itxuraz osasuntsu daude, baina gaixotasuna begiz ikusi baino lehen detektatu behar da. Une honetan mahastia luku zabaldua izeneko egoera fenologikoan dago. Egoera fenologiko honetan oso larria litzateke oidioaren erasoa matxaren produkziorako. Beraz, une aproposa da tratamendu emateko. Oidio gaixotasuna mehatxua handia da. Onjo honek eragiten du. Erisife nekator asko mizetoak. Hasieran, orban horiak azaltzen dira mahatxondoaren ostoetan. Onjoa bera da, eta esporak sortzen dituenean, orbanek errauts kolorea hartzen dute. Infekzioak ostoak lehor ditzake, landarea soildu, eta ondorioz, mahatxa ez da osasuntxu garatzen. Mildiu gaixotasuna ere ohiko etxaia izaten da. Plasmoparabitikola peronomizetoak eragindako gaixotasun bat da. Honek ere ostoetan eragiten du, baina ez ostoetan bakarrik. Zurtoinetara ere zabal daiteke eta mahatsa hondatu dezake. Mildiua txakolinaren lurraldeetan agertzen da batez ere, Euskal Herriko kostaldean. Oidioa gehien bat Arabako Errioxan agertzen da. Udaberrian ez dira begi hutsez ikusten onjoen infekzioak. Baina infekzioa dagoen kasuetan, une egokia da tratamenduarekin hasteko. Nekazariek ez dute arriskurik hartzen, eta infekziorik badagoen jakin gabe, tratamendua martxan jartzen dute. Normalean tratamendu fitosanitarioak egutegi finko batzuetan oinarrituta ematen dira. Nekazariek, erakunde batzuek edo bodegek finkatutako egutegiak dira. Komeni da metodologian oinarritutako tratamenduak ematea. Eta egokiena litzateke gaixotasuna dagoenean bakarrik tratatzea landarea. Eragina duten patologiak garaiz detektatuta, tratamendu fitosanitarioak murriztu zitezkeela bururatu zitzaigun. Ikertzaileek aparteko aliatu bat dute, haizea. Mahastian oidioa baldin badago, onjoaren esporak airean esekita egongo dira. Eta airean dagoena, harrapatu egin daiteke. Horretarako neikerreko ikertzaileek trampak jarri dituzte. Mikroskopioetako portak dira, itxasgarri bat gehituta. Airean dabilen guztia itxatxiko zaie. Esporak, haizeak daramana, baita produktu fitosanitarioen aztarnak ere, edo beste landare batzuen polena. Trampa hauek laborategira eramaten ditugu eta analizatu egiten ditugu. Laborategia Arkauten dago neikerren egoitzan. Hemen identifikatzen dituzte mahastian harrapatutako esporak. Hola Bego, egunon. Begiratuko dugu zer ekarri dugun? Begira, lurrez ikindutako laginak ditugu. Fitosanitarioak zikindutakoak. Beste fitosanitario bat. Eta beste bat. Tira, erreakzioak asko lagunduko digu. La teknika prozedura honek eskatzen digu esporen DNA amplifikatzea. DNA amplifikatzea ohiko teknika bat da biologian. PCR izena du. Baina berritzailea da esparru honetan erabiltzen denean. Egon litezken DNA aztarna apurrak kopiatzen dira. Polimerasa proteinak eragindako KTR reakzioaren bitartez. DNA analizatzeko, ezinbestekoa da kopia asko izatea. Orain erreakzioa martxan dago. Denbora kontua da.
Erreakzioa bukatuta, DNA-ren kopiak analizatzen dira, tartean detektatu nahi duten onjoaren material genetikoa baden jakiteko. Zer moduz, Bego? Ondo atera dira bandak. Bi bandak amplifikatuta daude. Lagin hau positiboa da, bi mikroorganismoetan. Hau negatiboa da, eta beraz ez dago gaixotasunik. Hemen ere ez, hemen zalantza egin dezakegu, errepika genezake. Hemen ez dago. Sabiendo que habían gaixotasuna bazegoela jakinda ere, lagin batzuek ez zuten amplifikatu onjoaren DNA. Negatibo faltsuak ziren, ziurginelako gaixotasuna zutela. Eta konturatu ginen produktu fitokimikoek, hautsastarnek edo beste landare batzuen polenak erreakzioa inhibitzen zutela. Hortaz gure metodologiaren beste berrikuntza bat da, PCR-a baino lehen trampak garbitzen ditugula. Trampas antes de la PCR. Hemen ere ez, eta hauek guztiak positiboak dira. Markatzailea ere oso ondo amplifikatu da. El desarrollo de esta investigación está orientado. Ikerketaren helburua da mildiua estadila zabaldu maztian eta infekzioa saihestea. Horrela ahalik eta tratamendu kopuru txikiena eman behar izateko eta matxak kalitate onena izan dezan. Y que la calidad de la uva final sea óptima. Helburu hori betetzen bada, maztiak ez dira tratatuko beharrezkoa ez denean. Eta zientzialariek eta ardo ekoizleek zertxobait gehiago jakingo dute mahastietan bizi diren onjoei buruz. Eta batez ere, helburu hori betetzen bada, mahats bilketaren hasierako festak handia izaten jarraituko du.